Bai. Galdera bat, una guztian, Irune gauz, ez dut ikusten den bazkaldea eta... Vale, eta horteko gara, nahi zuen? Ba, igual ez atorreko, Vale. Eitxotzet, Edo girinda, edo igual, zubertako jako nezkagoen. Mezkitxo da, Ba, bakizo behar zak. Azkeko baitako behar. Berak jakin da izela, alatutan badaula, online konetxatzen. Legunire, josan egitzet, konziliazio, baina mikrofono amatote guru, zaratik gundien, jiji jajabatzen. Edo, Jiji jajaba. Bai, gara. Pero kasu horretan, baimen dute, kamara edo mikrofono edo. Ez aziko. Ez da ikan bai. Jotxue. Bai, pentseto baiet. Listo, ordunekin goza, honi bekan baiet jasain egon, Ni pentseto joda bela, Ja, potentzen da. Bueno, ekin goza lege horrandeta, luzea dukegu. Bueno, lehenengo puntua, betiko lez aurreko batzarreko akta onartzea. Zozer, karpeni, balatu gela. Txengo dugu. Hasiera mongotagoan bai, bilediai, aurreko batzarreko akta onartzea, zozer, esateko edo, zer ez, listo. Akta onartuta. 2008ko arrakuntaren kitapenaren berri ematea eta kreditu bat ez erabilgarri izendatzea. Ja, edo betzabalik, enbeste dokumentu eta nengun. Enbeste hori. Horre likidazioa, horregundan likidazioa netxe. Bueno, hor badakizue, aurre likidazio bat planteatzen dagoela Bizkaiko Foru Aldundiek urri bueltan edo, basta, prebizio bat da, likidazio prebizio bat, baina gero beti aldatu itxen da, eta kasu honetan negatiboa handitxuen da, bai?
Baina, bueno, badaukagu beste alde batetik notizia on bat. Ingreso be barri bat heldu jaku, printzipioz aurrekontuan be aurreikusitza eduki ez dugune, oin energia enpresa handi sartzen jakien zerga horretatik, 52.000 euro. Orduan, azken likidazioa altzau da, minus 70.000 edo 73.000 euro inguru, horregi gainera positiboko 52.000 euro hori, orduan, berez, negatibotxo bat sortu da, 23.000 euroa. Orduan, geratzen da, 2024ko aurrekontuaren likidazioa geratzen da. Diru zaintza geldikin orokorra, 1.694.050 euro, geldikin afektatua, 487.995, eta aurrekontuaren emaitza doitua, horren araberakoa, 926.000 eurokoa izango litzateke. Orduan, honen barri, emotea da, hau ez da ez onartu behar, ez ezer. Esan duten moduen, azkenengo likidazioen dauen diferentzia horrekin bai inbarko dugu kontutxu. Eta da, justo hori puntu honetan dauena. 23.000 euro negatibo daukagunez azken likidazioen aurrekontuaren balantzea edo oreka hori mantentzeko 23.000 euro gitxi hau eduki behar dauz aurrekontuak. Orduan, hemen planteatzen dena da, aurrekontu horretan, ja azaran onartu genuen aurrekontu horretan, 23.000 euro blokeatuta iztie. Horrela aurrekontuak edituko litzateke bardin dute. Ez dutze askola egiten izan nahi dutze, nahiz blokeatu 23.000 euro horrek osatu lehike gero remanentetik. Arazoa 23.000 euro horrek hasierako aurrekontu horretatik blokeatuta geldituko litzatekez. Kontsulta egin dugu Bizkaiko Foru Aldundiko zerbitzuan, eta horrela egitea ondo ikusten dabe, balantze hori eta oreka hori mantentzeko. Hau iratze onartu egin behar dugu, edo boskatu edo? Bai, ekitat hori ez da bilgarri izendatzea, Bale, kasu honetan proposamena bat funtzionalidadea gaitik eta errazteko 23.000 euroko baino gehiagoko konsignazio potolo batetatik, pentsa dugu jaixetatik. Jaixetako konsignazioen blokeatu eta gero proiektu aldaketa baten bitartez jaixetako konsignazioa osatu behar da. Gainera, ondik jaixetako horretan hasi barri dire, orduan ikusiko dugu benetan gero zenbat osatu, edo igual suerte apur bategaz, aurtengo jaixetako aurrekontue fenomeno. Ja berez, bajatu berdune, baina... Ez, azibarri ez, esan dut, ja numeruek osatzen. Eta, ikusiko dugurren arabera zenbat osatu behar den, oskatu behar dugu 23.000 euroko partidatxo hori, zenbateko hori, 23.000 da, blokeatzea jaixetako partidatik, aldeko boskak, hau batez, hori horretzea. Da gero, kredito aldaketa ezberdina dekogu, sorduan batetik egingo dugu haitzen emotekoa direnak, eta bestetik zabaldu behar dut, haitzen emoteko direnak, baina 2024koak. Nik hor, beste eginba hori gaurkoak, ez da? Akanazte dara hauten esan ez dokumento, eta esazpi bilandu da desplazamentzak kiroleak kudeatzatik jasotako ordainsariak sartzea, hori jasotzen dituen zerak sartzea izango litzateke, 27 eta 28 hori da,
bebai txertatze kreditu habilitazio bat, hori hirigintza espiritu eta organizazioak 2.675.000 euroko diru laguntza hori sartzea, gero 18.000 euroko diru laguntza bebai, elkor zuruta artean bide bat zabaltzeko, elkor eta goikoetxe eta baserri buru horretarako bide barri bat zabaltzeko proiektuantzako diru laguntza, eta gero esan duzen dira aurrera ematea, badaukagun konpromiso ekonomikoak sartzen dire hemen, bai Bizkaiko Bilbao Bizkaia Urpartzuekoak dauken konpromisoa eta kasu honetan bai hori da bakarrik geratzen dena, ze bestea ere diru laguntzatik jasotakoa inkorporatuta egongo litzateke, hori batetik. Gero bestetik, lehenengo eta bigarren kreditu aldaketak aurtengoak izango litzateke, gerakinen inkorporazioa, egitea, 4.054.940 euroko inkorporazioa. Eta bigarrena da alkate dekretuz ja egiten diren kreditu inkorporazioa. Ja, hau da, esan daigun, hasiera. Lehen antolaketa batzordean azaldu neban, ze irizpide jarraitzuko da alkate dekretu sartzen diren kreditu aldaketak edo osoko bilkurak onartzekoak, ezta? Kasu honetan aurten, Alde Zaharreko obrari lotuta egon lehikesanak, sorpresa, bestelako gastuk eta prisasko kontuk izango dienez, estu ibiliko gara beti epiekin, osoko bilkuratik pasau biharrien, ze horrek suposatzen da gero, konsignazio hori disponible egongo da hilabete batera, eta luzetu egin lehikela, aldan neurri zen, prisa daukenak, edo lanak hasitxe dago zelako, edo epe konkretu baten egin direlako, bai? Eta orduan aldan neurrian, osoko bilkuratik pasauko dugu saldo zenak, baina, hor badaukaguz lantxo batzuk, edo ja egin direlako, edo prisa apur bat daukilako, alkate dekretu zein direnak, bale? Orduan, bigarren kreditu aldaketa honetan, alkate dekretu zein dugu zanak, pasartzen dire Alde Zaharreko proiektuaren azken zatiaren ordainketa, gehi Arrakalen protokoloari dagokizuna. Arrakalen protokoloari dagokizuna, 3 faktura ezberdinetan da etorriko da, izaera ezberdineko 3 lan direlako, ez da baina fatxadena, pisuena, lokalak, eta baina aurreko egunean Erritxarrekin egon ginenien, aurreikusitza ezken dukon beste elementu bat suertau da, Goenkaleko garajiena. Orduan, arlo diferente batzuk, horregatik gero bezitretu aldaketan desartzen da. Trafiko eta parkaleko antolamendua, seinalizazioa bai, Samalanetako seinalizazioa premina batzuk egon dire, gauza batzuk hobeto arautzeko, erabilera desegoki batzuk dago zelako, edo arautute, edo ondo seinalizatute ez direlako egon, eta gero, baita berrez komentatu izan dugu antolaketan, hemen oso ondo funtzionatu izan da ben, Zeila Ibarrin igezindarrean jarri gendu zen aldi baterako plazak, demandatu da bebai merkatari elkarteak autobus geltoki ondoan, eta evidentziedan bebai, Artibai kalean be, premina handiko espazio edo merkataritza espazio bat talako. Eta bide batez bet, ikusi dugu interesgarri abesuan bebai, etate pare aurre horretan be plaza bat edo bi igual bebai horretarako habilitatzea. Ikusten dugu ere mugimendu handia dagoela. Baina etate aurrean erabilera txarra egiten dutzegu, hor dagoen Samalanetako eremuari, ze Samalana dire. Eta Samalana ez da norbera, erostera danean hori ez da Samalana. Samalana suposatzen da dela hornitzaileen zako eta hori. Eta orduan horrek ahalbideratu lehike da apur bat horko erabilera. Albazien lekuaren berrantolaketa, baina aurre estalez, esan dugu, obra handia, enda memoria baloratu bat, bertan albazien espazio hori berrantolatzeko egingo diren lanak, eta hori txemak egin eban, urte amaieran, urte hasiera bitxartu honetan, eta horri dagokiona. Banco de Alimentos elkarteari, diru laguntza oinarte, Banco de Alimentos elkartea, bere kabuz egin izan da, janarien joan etorriak edo trasladoak, baina hoin, traslado hori egiten eban pertsonak eta ibilgailu hori ez dauki eskuragarri.
Orduan, adostu gendu neurekin, jake orain gastu hori gehitu jakien, eta enpresa bateri eskatu behar dutzien transporte hori eitxie, laguntza igotea. Inforlur baserretako banakako fitxak, inforlurrek garatu dau baserren inventarioa, eta lan hori ez gehitu jakon, baina aurreikusi barik euen lan horretan banakako fitxak eta txostena egitea. Inventarioa bai, Excel batean informazioa eta jasota bai, baina komeni da eskuan banakako fitxak, banaka eindabe baserri guztien argazki sekatara, baserri guztien planoak eta fitxa danak eta lan hori eindabe bai. Gero doko UPR-27 bidea, hasierako lantxo batzuk egin dira, hor gatazka bat dagoelako sakolarako bidea, Mikel zuzendu Sosar Esparragile ondo, eta bideen jabetzaren inguruan gatazka batzuk, eta badago lehengo bide zahar bat, lehengo izilbide bat, interesgarri izan alzana PR bihurtzeko eta PR-aren zera horretan sartzeko. Eta egin dira aurrelan batzuk, trazatua edo apur bat definitzeko. Enpresa espezializatu batean, gerora ere bilbide hori arautzeko eta ofizialtzeko, homologatzeko. Dano dakizunez, Euskal Herriko itzuli ere makina xemenien eukiko dago etapa amaiera bat apirilaren 10-ean, eta etapa amaiera horrek kosto batzu beba dukez, lotuta dagoena bebai publizitatea eta herriari ekartzen dutzen zera, ezta? Eta, goitik jota, ze azkenean gitxitxo izango da, ezta? Boro bilduen da nola espadako gasturen bat suertatuko litzazken orduan da, 20.000 bat euro, ezta? Baina gitxitxo izango da azkenean, ez? Goretekin inoatik berbat, eta berak esazar eskuak esagazatzeko, hori zala gora botatzia, bada espada, baina itxiak izango da, 17 buentan, bez barne, 8 buentan izango da. Baina komeni, azken orduko sosa suertatuko balitz, edo zera. Igual eskerrak ematen Arriagari, ez da? Jose Pablori eskerrak emote da, bere borondatez, edo, ekarpen txobat ingo da belako, sari eta... Irabazkidantzako etapako irabazkidantzako sarizak, berak emango da, beran publizidade... Baina, bueno... Normalian ez daula ditutolako gauzak itxera, baina, esan zegoen, guztola dagoela, makinezin egu dalakin, eta gastu hori aurreztu ditzen dagoen. Eta gero izango zia zen, beste saritxo batzu, baina ez da izango kopuru ondizioz. Gero kanpotik etorretako mapa, hau persoan, astikerrek lana zela. Lan hori ja burutute dauen, bi lan dire astikerrek garatzen da bilena, eta kasu honetan hau ja burututa dago, txostena badago kasue, oso interesgarri, interaktiboa, oso txukuna online sartu eskero, eta lan hori amaituta dagoen eskero, hoxe. Orduan hau, haitzen emateko kreditu aldaketa. Eta gero, beste 5 kreditu aldaketa dago, ez dire kreditu aldaketa, ez dire inkorporazioa, transferentziak dire. Transferentziak dire, partida baketatik bestera pasatzeko. Bata da, 5. Zergaitik da, orain arte kultur eta kirol taldeentzako diru laguntzen baitan, ez dira orain arte aurkeztu guraso elkarteak. Baina gero, egia da, funtzionatzerako orduan, bai bekomentako guraso elkartea, zein Berakruz ikastolako guraso elkartea, baina oskori da benean diruz laguntzeko ekimenen bat, etorri zen da, ezta? Baina, klaro, kasu horretan, pasu elkartzen zen limbo baten, zeka, azken okan diru laguntzen plangintzan aurreikusitxe. Eta orduan erabaki bat igual hartu behar zen, arbitrariedadea, hortxe geratzen zen, eta orduan aurten gorako eskatu jakien, basan neurrian, zozera aurreikusitxe dauken egitasmoren bat, beti herrire mailako egitasmoak, esan nahi dut euren esparruarako bakarrik zarratua ez, baina esatu batarako balitzaldiak antolatzen da bez, pedagogia eta hezkuntza arlokoak, eta irekiak eta izeten dira, edo bekoenta oizpe justo guraso elkarteak bagoten 50. urte hurrenaren baitan, ekimen batzuk antolatuko ditu herri mailan, interesgarri ikusten bai ben aurkezteko. Orduan ze pasatzen da, ez dire eskirol talde, eskultur talde, eta orduan partida, zan da egun beste bada, eta da hezkuntzako partidan kokatu behar dugu zonek. Orduan, atarako da,
kulturarako eta irabazi asmorik gabeko elkarte gutinekin diru laguntza konsignaziotik, pasauko da hezkuntzako partera, bai? Diru laguntza be bada, baina hezkuntzako atalean, esan dugu. Eta zeigarrena, esan dugun moduen, bajuak eta garajea. Lehen esan dugun moduen, zati bat, dekretu aldaketan joan da, pixuena, baina kasu honetan lokalak eta garajea. Neuko nikor, hori izan zeigarren. Bai, txarko nabil. Ez dinotzut, printzipioz, komentatu izan genuen egoretik hasi zen. Bosgarrenaren zertzia boskatu. Kasu honetan, onartu egin behar dalako. Bai. Eta horren eta zeigarrena, ez dekin ez urgentzirik eta pasau hori da, bai. Horren listo eta itzen emonia antoraketa hori da, bai, konfunditu da, saben ditut, baina, klaro, bai, arrazoi, orduan hori ez. Bosgarren hori, eta, bosgarren hori orduan, aldaketa hori diru laguntzetan, eta gero hirugarren da, apur bat, igual, asalpen gehiago behar da, baina, eta honetxek dire, urtengo badatoz gehiago, baina momentuz, esku artean dugu esan proiektuetan eta partidak osatu beharra. Edo lan batzuk egin beharra. Plusbaliak azkenengo urte terdian, plusbalien likidazioan heldu ezinik dabil diruzaintzako saila eta ezin dotze horregik urte. Plusbalien likidazio honek udalantzako diru sarrera batzuk suposatzen dabe. Eta horri ezin kolpetziek esan edo diru sarrera batzuk galtzen dabilela udala. Orduan momentu honetan eguneratu alizeteko eta behin eguneratuta diruzaintzak kolpekotzen barriro igual lan horreri, baina momentu honetan atzerapen maila horri kolpetzeko aparteko zerbitzu bat kontratatuko da, momentu honetan ejekutibabe kudeatzen daben enpresa izango litzateke. Urbaso proiektuko lurrak, hau ja, 2023tik guetaka daukagun gasto bat da, baina ja emoten dau, gertu daukegula ja, salerosketa horren lur horien balorazioa da hemen dagoena, 69.000 euro, baina egize da, azkenengo momentuan aldaketa batzuk, segregazio batzuk egingo dugu, eta segregazio horien artean egingo dire permuta batzuk, eta permuta horiek bideratuko dabe aurrekontua txikiagoa izango dela, azken aurrekontua. Baina edo zelan be, ondino ez daukagunez, komeni jakuia kontzignazio izatea, kontzignatuko dugu lurzaileen presioa. Eta gero banderkio bada, listo, hortxe geldituko da eta listo. Kirodirako transformazio zentro bat, jarraitzen dugu arazo handiekin, temperaturekin eta badirudi transformazio zentro honek albidetuko dau kontrol handiagoa, galdararen funtzionamenduaren kontrol automatizatu bat egin alizetie eta ez dependitzea horren beste, bertan kudeatzen daben giroa enpresaren laguntzeagatik eta eure kudeatu balko lukie zuzenago. San Miguel Ermitate inguruko lanetan, hor badakizuela bat egingo dela, baina diru laguntza hori obrarako bideratuko da, baina obra hori bai proiektuari lotuta, proiektuaren edo lanen zuzendaritza gehi plegu teknikoekin batez be arlo bat ez daukagulako udalean zeinik arlo hori kontrolatzen da benik, laguntza tekniko bat behar dugu eta horregatik partida hori osatzeko beharra dago. Alde zaharra ogarra zuzendaritza bera ontsi jaz lehipen prozesuan dago, obra, jasabali dago obra esleitzeko prozedimentu, baina hau izango litzateke obra zuzendaritzarako konsignazioa. Guagone jasotzen daren diru laguntza hitzarmen bitartez jasotzen dau eta 4 urteko hitzarmena sinatu zen. Guagonekin pasatu da moduen, auzo taxiarekin edo bestelako zerbitzua, kantxegia edo bestelako zerbitzuekin pasatzen dakun moduan, KPI-a gehitzea adosten da hitzarmen horietan, baina kontua da ez dela definitu, edo ez dugu leuki definituta, ze KPI. KPI diferentea dago, estatukoa, Bizkaikoa, EAeko KPI-a. Orduan azkenengo antolaketan erabaki genduen EAekoa KPI-a aplikatzea olakoetan. Orduan ja hori definituta edo erabakita beratu danean, KPI horrek suposatzen da zenbatekoa handitzea. Ordura arte ezin izen dago goretik be, ze KPI kalkulatu.
Guagon eraikinaren galdararen automatizazioa, hau ere efizientzia eta energia planagaz lotutako ekimen bat da. Futbol zelaiko tabernarako lavavajilla eza, badakizu digeztik futbol zelaiko taberna funtzionamentu joan da bilela, eta sistema eukidaren arren ez da eduki lavavajilla zikon arte. Eta, klaro, higiene eta osasun baldintza batzuk derrigortute, komen izan lavavajilla eza bertan ipilta eta udal instalazioak diren egin, jarri behar diren. Gero tabernen zaratak neurketak, izaten dugu zanean, Aritxarren partetik, taberna zehatz batzuen zaratek eragiten daben kalte barri, zuzenera izaten da, neurketak eitxe eta, kasu honetan, neurketa zehatz bat egiteko, aurrekontua prestuki behar dugu einalizeteko. Kanpotik eta horretako buruzko hitzaldiak, izango litzateke, Astikerrek mapa horrekin hasi daben bihar horren bigarren zatixe, formakuntza batzuk, udal langilez aparte herriko eragile edo kanpotik etorritako herritarrekin harreman zuzena daukin, bestelako zerbitzu eragileekin formakuntzak eta, zakit amaitxuta dagoen edo faltadan sosa. Gizarte zerbitzutako ezin bizenen etorri usko bi egunetan izan, Badiseko baten eta Martitzenien, zazpixen eta Maikan. Eta, kasualidadez, bi egun horretan inok ez zidan etorri bertatik. Eta erizten jakun bai Astikerrekoei eta bai guri be, eragile potentik dile lan honetan sartzeko, euren iritzixen emoteko, eurek zerretzen daben ezagutzeko eta lan horre batera bierra enan izeteko. Orduan, hemengo bizaio ez aparte, eurek geratuko dile zerekukin, zerbitzu sozialetakukin, beste zaio bat eitzeko, baina ez labor dukue. Ego dabe, zaio mot laburtsua ego dabe, eta hori gaitzik egin da aurrekontu bizka batean ditxu egin dugu, lehen egoen abizio horrekin eta txostenain eta hori 5.000 eta piku zan, eta hori badezpadan bizka bat handitxu egin da, ez dakigu ondino, ez da berizaldu ondino, beste aparteko zailo horren kostik ez da berizaldu. Gero Atronen lana, hasi den lan bategaz, eta aurten bapur bat proiektu handitu da, eta orduan 5 norabidetan jarriko dabe indarra momentu honetan, eta da egoera zaurgarrian dagozan aurren inkorporazioa eskolakirolean, aniztasun funtzionala daukien aurren inklusibidadea eskolakirolean, emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna, nesken eta kirolarekiko eta eskola kirolan daukien erabilera eta genero ikuspegi hori txertatzeko eta genero ikuspegi horren azterketa egiteko lan lerroa martxan jarriko dabe. Jatorri aniztasunari lotuta bai, jatorri aniztasunari eta kulturartekotasunaren ikuspegitik zelango lanketa egiten da eta egin daiteken ere proposamena egiteko lanketa, eta azkenengoa kirola estapenerako proposamen barritzaileago bat egiteko lanketa. Txostena justo bertan gaurre bilatu duzu azkenengo txostena bat amaitxute. Bizikidetza arloagaz be kirol, arloagaz be zerikusia, baina egia da bizikidetza be transversalidadez badauke lanketa handia eta diru laguntza lerro batzuetara aurkeztu dugun proiektua bizikidetza ikuspegitik interesgarria izan daitekelako. Gero soinu ekipoa, erosi izan soinu ekipo barria Guagonerako eta Guagoneko soinu ekipo zarra Erritxarren edo eragileen erabilerarako lagazan. Baina ikusi da ekipo horrek arazoak egoten dauzela. Badirudi 25 urtetik gorako ekipo badala, orduan azterketatxo bat egin dugu, zer dan aldatu beharrekoa eta zerrez, eta bafle pare bat barri erosiko dire eta kable batzuk erabilgarri jarraituko dabe, baina beste sistema batzuk be barriztea komeni da, eta hortxe dugu oso aurrekontua. Gero atxondoako dugu ziru larrialdi pixu, bat nahiko barriztute da, baina beste bisetan bereziki baten egoera nahiko insalurre eta egoera eskasean dagoen etxebizitza da, humedaleak eta tarteko, eta hor aurrekontutxo bat egin da etxebizitza horren arazo humedade
gabe eta bestelako arazo horrek konpontzeko eta apur bat atontzeko. Sukaldeak aldatuko dira, leihoak aldatu, berogailu sistema, ze berogailu sistemarik ez dauka etxebizitza horrek, orduan, imaginatuko duzunez, han bizi direnak leiho txarrekin eta berogailu gabe, ez dago zegoera honean, eta elektrizitatea sistema bai barriztu dugu da. Gero, auzo bideen inbertsiorako, aurtengo plangintza osatuta, emoten da berez, 80.000 euro gehiago gehituta, aurtengo plangintza betetzeko moduan egongo ginateke, eta inkluso aurreikusi da margentxo bat ezbeharretarako, luziak edo bestelako ezbeharre bat ezartuko gabitzen. Baserritako argiturak, hau behin baino gehiagotate landu izan dugu, bai lurraldean eta bai antolaketan esango nuke. Hau demanda bat da aspalditik, auzo batzarretan behin da berri demandatu egindan. Hau datorra apur bat Etxebarriko eredua egin zanetik, Martina Xemengo baserriek ereduri egoki edo ikusi eben, eta udaletik baserriei eskaintzea argi puntu bat baserrietan. Udazken bueltan egin zen olako sondeo bat, baserrietara idatzi batzuk eta bialdu ziren, eta sondeo horretatik, 30 bat baserri eskatu dabe, edo erakutsi dabe interesa argi puntuak jartzeko. Beraz, hori izango litzateke argi puntu horrek bai instalazioa eta bera elementua edo jartzeko. Beko txikiko goiko solairua aurreskolarako erabilgarri dagoen einien, ateek ez dabe aurreskoletako araudia betetzen. Eta hau zelan da, harrapatzeko. Baina kontixua, ate horrek utzek dire, ez dire gurrezkoak, utzek dire eta zinaki egin moldaketarik edo mostu eta moldaketarik egin eta ate egokiago batzuk jarri behar dire. Herrigunean hainbat asfaltatzela, zulo batzuk agertu dire, atzeko partean, semein inguruan zulo batzuk eta dagoz asfaltoan, eta horrek konpontzeko konsignazioa, eta gero, 23.000 euro horrek, dire lehen ez erabilgarri egin dugu zanak, inkorporatu. Eta gero, hilarte bizi tailerra, horren jarraipena egiteko konsignazioa. Horretxek izango liratekez, kreditu aldaketa honetan sartzen diran gastuak. Kreditu aldaketa honek bai eskatzen dago onarpena, pleno bidez. Ez dakite zalantzari ez? Ordu boskatu egingo duke, kreditu aldaketaren aldeko boskak. Aho batez, onartzen da kreditu aldaketa. Ordenantza zuzenketak, zuzenketa bidira, beste dokumento horrengoan terrible izan da. Dukido zabalik, baina nonbait. Eskako biate, bi aldaketa dire, ez dire geuke eragindako aldaketak, honetxek dire... honetxek dire diputazioetik eta datozen aldaketa bi. Bata da ibilgailuan dira, berrotamak plazatik gorako ibilgailuan lehen ezberdindu egiten zen plazaren arabera, hori ez dago, eta gero foru arauan ezgaitasuna zehazteko baldintzak aldatu egin dira eta gure ordenantzan aldaketa hori jasotzea. Beste bari, honek ere oker espanago ez da iratzen, onarpena eskatzen dago, ez da? Bai, honetu bai. Ordenantzan zuzenketa honek sartzeko aldeko boskak. Hau batez, berrai. Iruzurren aurkako planaren onarpena eta kodigo etikoa. Hau derrigor bete behar dugu eta ere gehiago gainera next funtza jasotzen dugu zan ezkero onartu behar dugu zanak, ezta? Eta gero, kodigo etikoa iratzezuk honen inguru gehiago dakizu, hau uste dut bere momentuan langilei pasatu jakien, ezta, kode etiko hau, eta komentatu zen duena gaiti, interesgarria zan, politiko gure bai... Hori da, Eusko Jaurlaritzako teknikariek eta batzarrak gendunean, leguntzari buruz, batzuk ezagutzen duzue, Imanol. Komentuzko zelan interesantea da, batez ere,
sortzen direzelako igual horako arazoak eta gehiago politiko ikaz, ezta? Orokorrean zabaltzen direzenean horako arazoak, eta hor dagoela edukitia publiko bat, jakiteko zelan jokatu behar da, oso bat edo beste gertatzen bat. Orduen, ez dakit bituzun aukera sakonean irakurtzeko, baina barrio paseko jatzuen, eta paseko jatzuen bai erazkin bat, eta erazkin hori bai langileok eta bai zuri zinegotziok inbiako zuen sinatu. Eta, apurretak eta ipini zehor, adibidez dena, oparien bat edo jasotzeko orduen, zer ikusten da dela egoki jasotzea eta zer ez da egoki. Agertu alda, ez bat eskaintzen ez dakit zer, ez nik opari bat erotzeten alkateari, segun zer da, onartu behar da, edo segun zer da ez. Orduen, dire horako gauza batzuk. Oso errez irakurtzekoak eta, paseko dutzugu barriro erazkinagaz batera sinatzeko. Goizut aldetik eskatzen dena da, onartzea, eta kodikoa, bai, esan dutena, atxikitzea Eusko Jaurlaritzaren planera, Eusko Jaurlaritza zer aldatu behar danean, hori eguneratute eta horrek egiten duzko apurrete danok eraman, ez? Guk onartute dekogunez, onartuko genuke horrek karpen edo gauza barriek atzikitzen direzenean. Eta gero, beste hirugarren atatxu eta hemen, bebai paseiatzuna, ez lan sortu da Komisio Antifraude. Horretan horre esatuzkoen unipersonala barik, izan behar zirela pertsona ezberdinak, eta orduen horro ziru langile eta alkatea bera bebai. Eta horrekin gauzak izango ziren. Eta egiten ezuteko, azkenengo hau izan dutela, eta beste bi, atxikimendu hori onartzea, eta kodigo etikoa onartu, eta gero horren ostean, sinatzea. Bale, dokumentazioa erderaz bialdu jaku, eta hori bai, euskeraz egingo da, behin betikoa sinatzeko euskeraz. Ez nire konza euskeraz, bai, dokumentu hori azken baten neure bialtutakoa da. Eta nik gero aktan jasotzeko behar bat dagoen Madrilera eta bialdu behar danez, jasoko dut bebai erderazko bertzinoa, baina badeko dira euskeratuta. Eta sumai pasako diatzu euskeraz. Ederto. Iruzurren aurkako planaren onarpena eta kodigo etikoagaz bat egiteko aldeko boskak. Honetan be, hasi horrezkot ikusten, imaginatzen, esken barrien ari, ez da? Nik ikusten? Zuk ikusten zuzan? Eta gu badakigu zer boskatuko da, ez da? Igual hemen zera bat daukagu, zera besaten da, kontra egiten da benin, hori bat daukagu. Por si acaso, hau batez. Zeigarren puntua izango izateko wiki elkartean sartzeko proposamena. Ezakit, hau, igual, mogotzete berbile, igual leirek ezagutzen dago apur bat, eta ingurumen arloa, garbineren eskutan dagoen ezkero, eure mogotziete berbile. Bai, Horreki da, entitate bat, esango neuke bizkala bukena burue egunerokotasunetik altzaute eta dabilena ingurumen gaixeri behire. Ez gure ritmo, eguneroko ritmo eta ikuspegi zagatuen, daukona da, guk ez daukogun, denbora falta gaitxik eta desakitxasuna gaitxik, ez daukogun informazio bat, konparaketa bat, ez dago lurralde batzuetan zertzuk egiten abizens, esperientzia daukien, eta bar. Eta guk ikusten dugunera horrek abeaztasun batek hartu dozkule. Iseko entzake, esan daigun beste gai bateaz konparetako moduen, UEMA baten egotie, edo udalbiltza baten egotie, edo beste aterkin baten, esan daigun gure egunerokotasun horrek gaixek lantzen dugu zen arren, beste batzuk gu baino ikuspegi zabalagoe eta jakitasun gehiago daukila eta hartulari moduen funtzionau aldabelako edo formazio aldetik gomendixuko nadozkuzelako eta esplikazio aldogulako. Entitate horretan, momentuz dagoezenak esango gaunke, daz gu baino ingurumen arduen ez da ondonaren eukizantia, baina pixkatxo bat gu baino aurreratxo.
bai, ez da diez udal batzuk eta, emaitzak eta ingunatik eta gu baino hobi eduki eznak, bai? Orduan, sartuko gineak pixkatxu bat horretatik ikasteko eta euren laguntzie jasoteko. Hori da pixkat. Eta argilaga bidena da, gudokugu, kasu honetan baina biseke batez bere ezagutuko dau, pertsona bat daukugu, mankomunidadien dagoena proiektu konkretu bat eduten, eta berez da hobekiko parte egin bai. Bai. Eta orduan, ze pasatzen da? Batzutan egiten dugu gure figura hori gorka ditzen da, pertsona hau, bai, hobekiko parte dira, eta parte bera autonomo da, eta da, proiektu konkretuetan lanien Euskal Herri guztien. Zer pasatzen da? Ez dugule nahi eta berak holan eskatu dozte, esati mesedez, ez konfunditzeko bere figuri eta bere lana noiz eitzen daren hobekintzako eta noiz eitzen daren aparte. Berak ez da dana hobekin onduen eitzen, gure kasuen guri onduen zerbitzu, ez da hobekin partaide onduen eitzen daren lan bat, da berak autonomo onduen, bere karpen eitzen dabeako, hemen laguntzen dozku guri konkretuki hausnarketa baten eta aktibazio baten ondakinen gaixen oso zentraute. Beste leku baten igual da, denda bat martxan jartzen laguntzen, edo enpresanari bat sortzen, edo berak eitzen da, beran autonomo. Eta hoxe, ikusten dugu ingurumen etiketa ingo dazkun ekarpen oso formazioak ez zautzen duguz. Egixe da, oinarte parte ez izen arren, gonbidatu gaitxu bai formazio batzuetara estrangiz, ungarelako, errakun roketan, baina, berak ikusitxo dudeko jakuleta, baimena mondosku eta erabendosku sartzen, baina, ez jakun berez, ez jakun toketan, erabaki den, ikusitxe zegoeretan dago esan, eta beste udal batzun handiken ikasteko eta mondoreko jakunela, eta oskoen hemen berezi bategaz lortu gendun formazio horretara, eskualde mailan, auki gendun ez baklinesine bakarrik, udalara auki gendun aukerie formazio batzutara joteko, naiz eta esizien parte, eta egoera berezi baten nahi musun ez, bezkatzen nahi. Horren hori da, hori ezkain izin hori gure ustez, onurak ekarriko dozkuzela, zade horretan egotiek, batez be, ikasiko dugulako asko eta laguntza hori jasoko dugulako. Kontu da, ez dala gauza bera, mankomunidadik, nor da ondakinen kudeaketi, mankomunidadik daroiek, baina, udalak bere lanak daukez, bere beharra izenak daukez udal bakotxak, daukez bere izaerak eta beharra izenak, eta uste dut horretan zentrau behar dugule, eta arduretute gauzela ondakinen kudeaketa horretan. Batzutak betzaten dugu ondakinen kudeaketi bakarri gile, zaborrak batu, erun, baina hortik arutza, hor bisatu batzuen dokumentazio horretan, museogaten irakurti danok, ze printzipio dauk esan, hobekik ze konpromiso hartzen daren, eta ez dela bakarrik ondakinen arutzon utze, ondakinen kudeaketi. Dauela, beste filosofia bat, osasune, ingurumenan zaintzien, eta beste hainbat gauza, entian kontzientzia zinoie, eta hori guztixo. Da, goitxik begitxuteko kontu bat ondakinen kudeaketan. Ez dakit? Bueno, dano daukezue, zera, ez? Elkartian printzipixo horrek... Hamar printzipio di, eta... Bai, laburpen moduen, batez printzipixo gaipatu gozu zelako, gu momentu honetan gaz, ingurumena begire, erosi konsumidu
erabili eta bota sistema baten. Osea, hori da guk egiten dugune. Eta gaur egun gure esfortzue batez hondakinei begiratzen gauzena da, hirugarren pausu horretan, hau da, bota hori egiten dugunien, aldanik eta onduen kudeatzie botadan hori. Hau da, gero, berziklatu bat egotie eta hori gana hortxega. Baina, klaro, horrek kaduzione bat egiko da. Ze, da hirugarren pausu bat. Baina hirugarren pausu hori bakarrik ondo egon da, beste bitxek espadoguz lantzen. Hau da, larrei erosten badugu, larrei kontsumitzen badugu, larrei sortzen badugu. Gero, klaro, diko gune, arazue gero hori da kudeatzen. Edo, bigarren pausuen, erabili bakarrik, erabili edo konpontu ez. Orduan, gugai bizkatzu bat atzetik eta hobekik dauko beste burualtzara bat eta esaten, bai, zuek hemen zauez eta, hombre, evidentemente, hori aldanik eta onduen egin duzue, ez abizena etxen aldanik eta onduen, baina ezaztu hori baino lehen beste bi pausu dagoen zela eta jenti konsentzia hori da, hirugarren pausu heldu aurretik gauzak bere gabiltzera, konpontzera, edo bitxi hau konsumitzera eta sortzera. Orduan, neure gabiz bizkat, gu gabiz, hauxe, gaur egun etxen dugune bizkatzu bat hobetutxua horitzen. Eta ikusten dugu behorek, beste gu baino, begira da altu hautik, begitzen da bezala gauzak eta hor formako gineak egin. Mundu aldozko da, Azalpenak eta emon da, ez dakit zalantzari, horrekin inguruan, zozer. Bai, bueno, hoekin printzipixu, ondo daz, noskere ez. Egu uste dugu, eskumena mankomuneena, eta mankomunea pagaz, eta mankomunea bako teknikarizek eta zuk leire zuza presidente mankomuneako, da zuk izan oson bagabizasun arketa eta prozesu baten, eta baloretan eta bizarren bilera badaukeu, bizarren ondakinen gaixan buruz. Eta, bueno, bagabizela, aurreraitza bategaz, korka, bagabizela guztertzen, begiratzen, eta hau mankomuniadeko tema bat da niretik, eta uste dugu mankomuniadekin bideratu dira, eta mankomuniadek badagoela unio zerrain, hobekiaz, azken baino bizkorragoa, bezaztapen batzuk edo bai, emon, eta gulba ez dela momentu honetan, Orduen, nik uste dut indarra zentrau edizela bakotxak bere arloetan, eta udalak, ez da udalak behain bida bera ezke udalak eitzen dau, eta udalak mankomunean da, eta udalak mankomunean eta geron bida hori gizarte zerbitzeko duten dizan. Orduen, guk uste dut horrek, ondakinena mankomunean jarraitzen dira, eta mankomuneetik inbigune, danok, horregaitzo behiz bilera eta errealiz horrein eta hortik kuidatu dira, eta hortik gestionatu dira, eta hortik ikusi dugula. Bai? Bai, mankomunidadetik lehen esatuko moduen, gabizkolpetan, baina ez gabizkolpetan hobekik eskaintzen duzkunari. Kasu honetan, ez gabiz hobekik asuntzinetan. Hobekik dauko askoz ikuspuntu zabala hori baino eta luziago hori baino. Gugaz, momentu jakin baten daukogun arazo konkretu bat adanik eta onduen etxe, eta osarketa oso puntuala, eta gaur egun eukikogun asesoritza hori amaitzu dugu da. Ez da jarriko, da, hori amaitzen da nire erantzartzen dugu nien, finito, hori hor bertan meditxuko da. Egongo baretz eukeri, eman komunidadi esartzeko hobekin, begoan plantean izan duetzako, eskesta, ezin da, hobekik, ez da bela ikusten, hobekin zako udalak komunidielako parte, eta esan komunidadiek. Eta barri hori gorka berak eskatute ez daigun naztau, nahiz da bera izen, da berak zen dauztara errezabatzutan, bere figurie batzetik bestera ezberdintzi, baina azten da, ni ez nabil horrekin modu funtzionetan zuekin, eta hori argi ekibio zuen. Berantzako honeitzen da bilen lana, ez da hobeki batekin goleuken lana. Berako hobeki hori baino asko zabala hoe, aberatza hoe eta informazioz geisha dagoen elkarte bat dugun ikusten dago. Gure ondakinek plastikukuna egun eta papelaka egun hori ez dala horrekin filosofixe. Momentu oso puntual baten, erakunde bateri laguntzie, beran realidadi hori dalako, guztako jako hobeto goti baina ez gauz hori baina hobeto. Horren, pixkan ezberdun bide. Bueno,
boskatu ingo dugu, bai? Hobeki elkartean sartzearen aldeko boskak, kontrako boskak, ez dago abstentziorik. Ekintza planaren jarraipena, beste barik eta agin ez, ekintza plana luzie da, ikez agintaldi plan bat diseinatu gendun eta urtez-urteko 2023koa esken duen erabat diseinatu, urte erdian eta sartu ginelako, orduan 2024 baitan sartu dugu zenbat ekintza. Publikatu behin gendun, busenatu egin zan, bi bertzio diferente dago, Zerritxarrek bertzio erraz bat jasoen, eta udalien erabiltzen dugu txosten potologo bat. Eta datu oroko moduen, eginda amaitxu direlako, edo egite bidean kasu batzutan dire ekintza batzuk, zokenak amaierarik, ze garatzen jarraitzen du, planaren ekintza preparadalako, edo ez direlako lortu, ekintza horrekin lortu nahi zidan helburu esate baterako, baina egin bezala interpretatuko geunkez. Orduan, proposatu genituen ekintzetatik, guztira egin dira 168 ekintza, berez hasiera batean proposatu gendu zen 155, orduan 13 ekintza barri edo egin dire, aurreikusi gabeak, 18 helburu lotutakoak, eta 74 erronka, kasu batean erronka berri bat sortu dugu. Helburu guztiak eta atal guztiak daukie neurri batean honek helburu, ODS-ekin lotutako euskarazko siglan ditutoko, baina helburu jasangarri horiekin badauki euren lotura zehaztuta. Eta orduan, 183,74 ekintzak bete doguz, atzeratu dira 110 bat, hau da ezin izendotzegu kolpe edo atzeratu dira, kausu batzutan kanpoko eragile bat batzuekin, beste batzutan heldu ezin egon garelako erabakia izen da, atxalazet kolpeko zugu urrengo ekitaldian, eta 6,06 bertan bera geratu dire. Normalean bertan bera geratu dire, analizi edo azterketa sakonago baten ondorioz erabaki dalako, edo ez dala bideragarria, edo itxeingo dugu, edo diru laguntza baten menpe egoalako, edo arrazoi ezberdinek tarteko. Proposamen hau edo txosten hau publikatu egingo da, gardentasun atalean uste dute dagoela, udaletzeko webgunean, eta nahi gabena, bertan ekintzaren azpian labur-labur dauka jasota, horreri lotuta egin garen lana. Beste barik hausen nahi gendun komentatu. 2025ko ekintza plana finikitatuko dugu, espero dut, eta apirilean plenoren bat edo badutugu, aurkeztuko dugu plenoa. Ez dakit, oharrik, salarretzarik edo? Jaso behar duen bai, eta ikusi dugu, eta gara komentetan. Eta horre hartzen dizen ekintza asko, aurreko legaldik iratoz, eta proiektu asko bai. Beraz, aurrera doiez, eta horretan parte gara, eta ikusten dugu aurrera guti oso positiboa. Horrek eskuntutik oso positiboa. Ekintza plan hori da udalaren ekintza plana, eta danok eta batzordetan komentatzen diren gaiak, eta norabide bat jartzeko baliabide bat da, instrumento bat da. Guri laguntzen dozkune egunerokotasunean eta agintean zagozanean norabidea ez desbideratzen, erresa dalako ez da, egunean bai asko sartzen direlako, eta nik uste dut, baliogarri izango dalako, aurtengo agintaldirako, eta seguru nago hurrengo agintaldian hemengo gauza askorekin jarraitzeko premia egongo dela, eta jarraitzuko dela. Hemen behintzat edozen jarraitzabe, ekingo gotzagoela.
Alde Zaharraren espedientearen barri, hori gogoratzen sari aurreko plenoan eskumena alkateari emon jakola, apur bat hau zertzeko, baina derrigorra daukagula pleno guztietan apur bat honen barri emoteko. Hemen berri emongotzet idazkariari, berak dukelako zehaztasun gehiago honen inguruan. Bai, pentsetan dute jaso duzula dano, laburpen txikitxo bat, eta bertan azaltzen dena da, zenbat diru laguntza jasosa, bakizu egiten direzela 2.700.000 euro. Proiektua bakarrik obrarako dire 2.468.000 euro, eta horretan beste partida handi bat izan da proiektue eta obra zuzendaritza. Hori dakizue, kreditu aldaketa noen komentatu. Hori, badakizue zelan neste funtzak, badekie sistema bat kontrola eta eramateko, momentu honetan horrek proiektuak eta gauzak egin direz esleipenak eta eramaten eta lehendigia zite dauz, igual funtzatan ez direzena oso ondo kokatzen. Orduen, pentsau izan dugune izan hori ataratea diru laguntza horren kontra gauzatzeko, eta hor gelditzen den aldea 2.400.000 horretatik horretara dedikauko direzenak, eta diru laguntza bera beren osotasunean zenbatekoa da, eta gaur bertan egin dugu batzar bat ministeritzagaz, eta izan da, galdetzeko, ia posible izango zen diru hori gastatzea obratan bai. Orduen, horrek ekartzen dagoena da, hori aztertzea, zeren bat zuzen dagoen igogailua berbai pentzeute udaletxe sarrean eta jartzea, eta hori izango zen aukera udaletxe sarrean berbai sartzea, igogailu horren egitea, eta izango zen obra honek kontra. Eta gero horre justo goiko portalan, zelan da, mexikanaren etxea. Horra horrean gaintzu dagoela espaloi bat bai, ez datorrela bat beste ikatxagoagaz, eta hori esan egon aurreikusite ekitea maila barrinean, eta orduan izango zen beste gozoan lehituko zena obra. Ez dakite azarduna zen. Bai, batzuk iparean justo lehenko Santanderren aurreko partitxo hori lokali ekingo dire, eta hori herritxarrak konturetu zien bileran, esan jota hori hola miratuko da. Eta bai, diru ez da hongo seguruenik plazan inbertitzeko, eta igual interesgarriagoa da igogailuan apur bat indarra jartzea, bat ez irisgarritasun aldetik eta handeko usan zerbitzuen ikuspegitik, baina hori eukiko dugu aukera, espaloi hori behintzat holan bardin dute gelditzeko, eta holan irisgarri geratuko da ja eremu guztixe. Orduen, kontu eta holan apur bilduta, diru hori ez galtzeako, aukera izango zara, gastatzea lehen aurre ikusite du urteatan beti atzetik udala egilean beste ekintza batetan. Eta nahi genuen gaur zehaztu ministeritzatik hori ontzat emango zuen, eta batzarra bakungo hori da, eta esan duzkue baietz. Beste barri bet esan duzkuna da, obra amaitu behar dela, datorren urtean martxoaren amaierarako. Oso justu da asuntua eta ez da udalaren erruz. Ze behin betiko zelan dirua laguntza zelan jasoko da, behin betiko ebazpena etorre zen urte amaiera, 2008 Eta eurek, azaldu dozkonean, laguntza da 2008koa. 2008koa da, baina gu benetan jakin dugu aurre erroan dela, pasaden urteko azkeneko hiletan orduen. Izateko, proiektu amaitu, obra bizitatu, zabaldu da lizitazioa, idatzek esan da moduen, eta amaitzen da epea eskaintzak eta aurkezteko aprilaren 23an. 24an zabaltzen da lehenengoko sobrea eta 28an bigarren. Ero horregin behar da azterketa bat, teknikoa, ikusten diren eskaintzaren zer aurkezten daben, hori proiektoren egileak eta ingo durien, eta judikatzen da arazo balik maiatza maiera erantza, baina esan dugu ekainean hasteko moduen egongo zen obra. Eta ministeritzan esan dut, dabizena atzetik epea luzatzeko, egiteko epea luzatzeko, baina eurek ez tekila hori tinkotasunez ezin dozkoela esan nolantz izango darik. Ze
asmoa izango zen beste 3 hilabete gehiago luzatzea, baina hori badakizu Madrilen zelan dabizen gehiengoak eta gauzak aterateko, eta honek azken batean eskatzen dagoena da, hori dekreto omnibus edo dana egin dago etzu, ezta? Sartzen dizena beste gauza batera, hau izango zen tarteko sartu behar da beste gauza bat. Orduan ez da seguru, amaituko dela, obra komplejo da, eta, badaginekin behar dizela amaitzeko epe barru. Eta, besterik lan, lehen komente duzu ez, lan Arrakaldeen azterketa hori egiteko lana bebai egitu dela honetan. Hasite dagoz, hasite dagoz edo datorren azteko, eta ja komunikatzen hasi dire portal batzuetara ja agertzen hasiko die, eta junga ikusten abertzea harrera dauken. Bilera bi egin duguz, merkatariekin bat, harrera oso nauki gana, merkatari asko gehienak etorri ziren. Herritxarrekin ja, herritxar bitxi hau, alan dabe, erabaki goiak herritxar asko ziren etorri, jaubiek eta notifikazioak, edo bat bialduko jakietzera, apurat honen barri emoten. Batez bera, enpresa bat etorriko delako, euren etziek ikuskatzera. Evidentemente, euren baimena emotiko dabe, jakitun egoteko udala atzetik dauela. Bai, eta nik pentsetan dut sistema izango da, fede emotea, danez udalaren ekimeneko gauza bat, bestela ideako zen notario bat ekarri, eta kostua horretan ikusi gindu bai, handitu ingo zala, orduen neukartu dut nire kargu horreri fede emotea, eta amaitzen dena nobra ikusten bada arazoan bat dagoela, amaitzen egongo da erregistro bat edo artxibo batzuk, fotografia batzuk ez eta ikusteko benetan izan egote. Horrek ez da pentsatzen gero arazorik igual egon ez dizela, ez dizela egongo ze balitik baski batzuk egotea eta beste zozera gartzea bastarra batetik, ez da betzen burratu jaku hori dela aukera bat, hau burre garantia batzera segiteko. Ez dakit, besterik hola besteko diratzeko betetako, ez dakit zantzun bateko galdera bat badeko zuen? Zuxe, komentatzeko, baina bilerak eta indiela, eta Richarri be korreos bialdu jakiela informazioie, eta nik besteik ez dakit galdera dikendu dukuztuen, listo. Etorri bidarte be, barri emoteko, etorri bidarte babes bereziko eraikina dan ezkero, eta salerosketa bat egon dan ezkero, salerosketa horretan administrazio orokorrak legeak horrela esaten dabelako badauka lehentasuna erosterako orduan. Orduan, Eusko Jaurlaritzatik bidali duzuen karta bat, atzera eskuratzeko eskubide hori genokola adierazten, eta eskubide hori egikartu nahi genuen edo galdetzeko. Hori bide ginen, ez da, dan onartelako bat azterketa harin bat eitzen, dauzake harin eitxeitokau da egun ezagulako eperik, baina, baloratu da, ez dela udalaren interesekoa, eta orduan Eusko Jaurlaritzari bigalduiako ez daula interesik. Eta horren barri emote izango litzateke beste barik, ez dakit horren gora beran sozak, edo? Eta aurrengo puntua, EH-duk mozio bat aurkeztu nahi da, Bizkaiko udalen finantzazioen gora beran. Kaietek irakurriko da. Azken egunetan jakin izan dugu Bizkaiko udalek, Bizkaiko Foru Aldundiaren udalkutxa funtsetik eta gizarte zerbitzuen foru funtzaren jasotzen duten finantzazioa dela eta Bizkaiko Foru Aldundiaren 2008ko tributuetatik eratortzen den diru bilketa gutxitu denez, udal likidazioa negatiboa izan dela. 2008ko likidazioen arabera, udalkutxa funtzaren eta gizarte zerbitzuen foru funtzaren likidazioen ondorioz, Bizkaiko udalerriek 37,7 milioi itzuli behar dituzten. 2008ko urrian aurreratu ziren likidazio negatiboko aurreikuspenak berretziz edo okertuz kasu askotan. Markina Xemengo udalaren kasuan 224.522 euroko likidazio negatiboa izan da. Kontuan hartu behar da, aurreko Bizkaiko lurralde finantza kontseiluaren bileran egindako aurreikuspenen arabera, udalek 40,9 milioi itzuli behar zutela aurreikus zela. Orain, itzulketa 41%-an handitu egin da. 2008ko azken hilabeteetan, Bizkaiko diru-sarrerek hainbeste jaitsi izanari buruzko azalpen edo arrazoirik ez dute eman Bizkaiko Foru Aldundiaren ardura.
Aldi berean izan beharra dago gaur egun Bizkaiko udalentzat Bizkaiko Foru Aldundiak zerga itunduetara bideratzen duen zenbatekoa 99,7%koa dela. Eta urteak direla partaidetza hori ez dela eguneratu ez da aztertu. Partaidetza honen ehuneko egokia den edo ez, nahiz eta udalerriak gero eta eskumen gehiago izan. Orain ia hamarkada bat onartu zeneako toki erakundeen legeak herritarren gandik gertuen dauden instituzioen berezko zerbitzu eta eskumenak zehaztu zituen. Zerbitzu eta eskumen horiek subsidiaritate printzipioetatik abiatuta positiboki eragiten dute gure bizilagunentzako zerbitzuen kalitatean eta horrez gain lege hau tokiko autonomia indartzeko tresna bilakatu dela esan dezakegu. Hala ere, finantzazio egokirik gabe ez da nahiko udalek duten politika eta eskumenak modu egokian aurrera eramateko. Horretarako, nahikotasun printzipioan oinarrituta udal autonomia aldarrikatuta, udalen finantzazio egokia bermatuta, gizartearen digitalizazioak, trantsizioko soziala, erronka demografikoak, etxe bizitza eta zaintza beharrak adibidez, tresna eta finantzazio sistemak eguneratzea eskatzen dute ala beharrez. Aurreko guztiak kontuan hartuta, honako mozioa aurkezten dugu osoko bilkuran eztabaidatu eta onartu dain eta Bizkaiko batzar nagusiei eta Bizkaiko Foru Aldundiari ondorengoa eskatzeko. Lehenengoa, Martina Ximengo udalak bere herritarrei eman beharreko zerbitzu publiko guztiak bermatu ahal izateko, finantza eta diru sarrera nahikoak izan behar dituela aldarrikatzen du. Bigarrena, Martina Ximengo udalak adierazten du Bizkaiko Foru Aldundiaren zerga bilketa txikiagoa izateak Bizkaiko lurralde historikoko zerga sistemaren inguruko hausnarketa eskatzen duela eta baita udal finantzazioan izan dezakeen eraginari aurre egiteko konpromisoa. Hirugarrena, Bizkaiko Foru Aldundiak jasotzen duen diru zerga itunduetatik udal finantzazioa bilatzen den ehuneko handitzeko eskatzea. Udalek baliabide ekonomiko handiagoak izateko. Laugarrena, azkena, Bizkaiko Foru Aldundiak eta Bizkaiko batzar nagusiei mozio honen berri ematea eta mozioa Martina Ximengo udalak dituen komunikazio bitarteko ezberdinetan bitartez jakinaraziko zaio herritarrei. Mozioari ekarpen dugu. Bueno, guk ere irakurriko dugu, Eta honi irakurtzen dudana, ia gaur edazte buruen hitzez hitz bidaliko dut udaleka eta guzteko jakun gaurko aktan sartzen. Bilduren mozio hau, legegintzaldi honetan udal finantzaketaren berrikuspenari ekiteko gehitutako solaskideekiko eta foro instituzionalekiko desleialtasun ariketa argi bat da. Udal finantzaketarako batzorde mistoaz ari gara. Batzorde hori, Bizkaiko udalerriek eudelek ordezkatuta eta Bizkaiko Foru Aldundiak osatzen dute. Batzorde horren helburua, toki ogasunei buruzko foru arauan arraututako udal finantzaketa eguneratzea da. Udalerrien beharrei eta eskerei erantzuteko. Horretarako, lan plan bat edu zehaztuta, dagoeneko gauzatzen ari dena. Helburu hori lortzeko bidean aurrera egiteko. Beraz, foro hori eratu da Bizkaiko udalerrien finantzaketari buruzko gai guztiak jorratzeko. Eta bertan ordezkatuta daude udalerengoan gehiengo duten sentsibilitate politiko guztiak, baita Bildure. Mozio hau beraz, ulertezina eta justifikaezina da errealitate horren berri duenaren gandik eta gainera parte hartzen ari denaren gandik. Alde bakarreko ekimenek, hala nola mozio honek, ez dute batere laguntzen helburu horretan aurrera egiteko behar diren adostasunak eratzen. Eta protagonismoaren aldeko interes alderdikoiak baino ez dituzte agerian uztea. Azkenik, Bilduk Bizkaiko lurralde historikoko eta EARreko gainerako lurraldeetako zerga sistemari buruzko hausnarketaren parte hartzeko aukera du. 3 foru aldundietako gobernuek akordio gisa alderdi politiko guztiei helarazitako zerga proposamenetatik abiatuta. Hala ere, benetako akordio borondaterik eza agerian geratzen ari da negoziazio prozesu honetan. Datu erantzi batzuk. Mozioak Bizkaiko udalerrietan udal finantzaketaren argazkia osatu gabea erakusten du. Izan ere, udal kutxaz eta gizarte zerbitzuen udal finantzaketarako foru funtsez gain
bi funtsak batuta tributu itunduen 29,76 gizarte-kutxaren funtsakin, autonomiaren aldeko eta mendetasunari arreta eskaintzeko sistematik, eratorretako balioekin eta karga berezietako partaidetzarekin osatzen da. Beraz, adierazitako 29,76tik harago da. Izan ere, 2025an 40 gora. Hori guztia udal-tasak eta zergak eta foru departamentuak udalei urtero ematen dizkieten diru-laguntzen lerroetatik eratorritako Bizkaiko Foru Aldundiaren finantzaketa baldintzatua kontutan hartu gabe. Bestalde, 2024ko likidazio negatiboaren itzulketa konpentsatu egiten da, neurri batean. Udal finantzaketa funtsak 2025erako 37,9 milioi eurotan erditzagatik 2024an xedatutakoaren aldean eta aipatutako karga berezien ondorioz 10,7 milioiko gehikuntzarekin. Asteburuan bilatuko duzu hori, eta hartan jasoko dugu mozioa onartza tokatzen da, mozioaren aldeko bozkak, mozioaren kontrako bozkak, mozioa listo, onartuta, hartutako erabakien berri ematea. Ez dakit puntu honetan zalantzarik edo zuen? Zalantzarik bat ez. Eskerrak emon, udalekilei aurreko baten eskatu behar du kantidadiak sartzen juteko eta gul bat beste falta da, baina kantidade desente da asko dauz, egiz izateko eta eskerrak emon informazio duigarri horreaz etorria dako inguen. Jasota, eskerrak. Zinegotzen galderak, estelakoak? Bai, apoko bat dute gorko dagokionez, bale? Lehen eta bat, udal aurrekontuei baietzan mogun zen baldintza bateaz, bai? Eta behin duen martxoko kreditu aldaketetan sartzea. Eta zen apurtzu bat, zeiez bidie amaierako badaki homo zamutxuko da, eta aurreko legalizeko asunarketa bat zabaldu bendu. Eta ez da behiratu bendu hemen, aurrekontu da buruz ingenuen pleno hortan. Eta eskatu bendu, bai, zer etxik ez. Bai, nola bai, kudeatzie, ez partidarik egintzie gauzak, ez baizik eta hausnarketa prozesu hortan, apurtzu bat aurrera jutie, eta oso garrantzizkoa da horrek erragonio guztiz ondatuko dago. Eguneko portzentai altuera, bilgailuek ez dizela erritzik pasauko, eta horrek, emotie agor bat, hausnarketa zabal bat, iliki bat, herri zabalduten oski, bai zabaltzie eta hortako bat emateko edatu duko leuke. Orduen, urrengo lurralde batzordien sartzie, ez da erantzunik eskatzen, baizik eta hori izan, bat horretu agintzie, eta nahiko gonke horrengo lurralde batzordien bau tratetia, bai? Liz, azaldu edo duzu barriro, ez dut harrapatu. Exactamente, aurrekontu onarpenen izan genuen, ez da. Eta zei izan, baldintza? Ez, guk izan genuen esan bebai, hausnarketa prozesu asko gauza balik, eta zeiez bidie, daki hona zamaitzuko da, 2006ko iraien, edo txartozpen nabil, dutxe gara bera, eta badakizu horreko legaldixen, hasi genuela Martinez Emingo arkitekto batzukin hausnarketa prozesu bat, herrigunien, eta horri esan apur bat, ez dago zertan hortik junbiarri, baina bai, hausnarketa hausnartzea hori barriro dinosu edo garretzea horrela? Bai, herrigunien ezken baten horrek itxuskune da, enkotxe ditxe egoneran testera batera antolatu alda, eta hor bat prozesu hori aztiebe bai, ez zati ala behitzu bat hori da, eta jarraitzen dugu herrigunien igurigurez. Orduen, onazien proposamen batzuk, eskatu jakuen Martinez Emingo arkitektei nolabait herrizaz binkulote dago zen beste batzoi bai, eta, zan apurtxu bat, hain garrantzitzu edan obra bat eta zerako reperkusia ikusiko da edukitxe, apur bat horretan behiz enterretia bortxu bat, ez? Hoxi zan apur bat ipinik indune eta guzteko jakune partidea, eta,
ez dugu ikusten momentuz landu danik, urtia horra doie, eta horrengo lurralde batzordien, guztie, ia zeben ikusten da ez, bai izan baietzen nola bait, betxagatik ibari, eta hemen baietza zen, eta apurtxo bat, ia hortik, zelan bideratu edo zelan ikusten den azteko prozesua. Orduan da lurraldeko batzorderako apurtxo bat. Tratekako ez da hemen bakarrik zen apurtxo bat, ez? Hasi galeoko kreditu aldaketekin, eta jaian da, onartute da horreko idealeki dautea 2008 alda. Gerakinetatik hartzen digu, bai. Gero, kreditu aldaketekin jarraitzuz. Noski gai guztiziak batzorrietatik pasatu izela, egunokaz erabili dugu hori, baina ikusten dugune da, eta esatu dugun moduen ez, edozein ekintza, edozein gauza eruten da gaurra, zifra bat eruten da batzen, bai? Eta zifra horrekin ez die batzorrietan komentetan. Zifra horiek ez die batzorrien komentetan, ez? Bideok eta hemen nire akta jaso dut, horrate batzorrien ari ez, puntuz puntu komarik, bai puntuz puntu puteren nintik inora, puntuz puntu ja hitz egin dugu, eta ez dute zifra batez. Zifra batez, eta, enpresek asketak egin dugu, eta zifra esatez eskapetan. Eta, adibidez, hobekiren kasuen, hitz egin da, baina ez da nintik inora ez da esan, zezuko zatuko da denik. Eta gainera ustote hori galdegier, irantzaren menteri, edazkari kontratzali ezukin zendula batzordian, eta hau da zifra bakarra, ekoten amera kontaute ez. Eta aldezarren buruz, eta beste guztu izeri kantidaren, azken batean eta orten bazena plenure bozkatzera da kantidadik, ze hor beste gaixen, berreite daz, noski berrein dugu zera, baina horren atzien daz zifra batzuk, eta bakarrik hori zifra horiek usteak, kontutan eukide izela batzordeetan bebai, hitz egiten den gauza bakoitza, zifra horrek, zifra bat egun bida bera, batzordien, gero bakit antolakuntzan, orkesten dela, noski baitzea, zeren zifra ontsa boskatzen gabiz. Baina bebai, balantzeko, azken batean, natutxen gure lanak, eta antolakuntzara baten da zinegotzi bat, lurraldera beste bat, herritartasunera batzardera beste batzuk, eta azken batean, arlo bako txien ja, antolakuntzara heldu horretik, eukidegu danok zifra hori buruen. Da hori apur bat, eskatuta dagoena, erantzun batzuk jaso duguz, eskartzen dien, bizkorren entzutia egiz izan, eta bestean, ez da horrezari, eta jasoko duguz, eta gero beste komentarixo batzuk, proiektu batzuk buruz, lurraldean esan zen hain dezago zela, hain de bat badaz, pasatzi ez da beste. Apurtxo bat hori, importantia da, azken baten birukin kokatzen gabiz, herritzarren dano birukin kokatzen gabiz, eta jakitxie exactamente ez. Zer gukun hartzen ditu honek, eta gu baietza bozkatu dugu, noski baietz, guztixek aurrera nukidiz, egu larritxarrak, mitxatzu herrixan zazu, eta hau da, Amalo mila zenun da laragoi koma irurogeita mazazpi, ez da laragoi mila, ez da laragoi amalo mila zifra, exacto bat. Eta horre ez da hori, bai, harrakalak eta itxeko, eta hori esplikazio hori. Eta zemat da beste dago, zemat ez hauzu, ez dakit, komo ez dakit da baietza bozkatu zu. Azken baten, jakin bigo apurtxo bat, aurre kontu horrein bate badaz, teknikari zego badukie, edo gongo diez, eta ez baldin badauzu, gutxi gora bera izango da lan, eta pasako horre kontu, eta horre kontuen gainera testo bat agertzen da, beste azalpen batzuk batoz, eta hori zehaztasun asko gatzea. Ez hori apur bat eskatu dugun agunokaz, aldan momentu eskatu dugu. Baina bai, Pariseko jaso genduna, guakti Pariseko jaso gendune antolakuntzako, orduan, bi egunek dugu batzartzeko da bai, eta, zein maz bakarrik da, hori nahi bat, eta uste dugulako, zifra hori nola exacto du bakar, koma eta mazazpikoetara adibidez. Badagoela hori, natzen hausunarketa bat, txosten bat, kontu horri bat, eta hori dara, batzordietan komeniana lukitxia, bai, hori da portxu. Bai, ekarpen hona, oso, ez dago problemarik, lehen dekretuetan eta lakoetan jartzen den bezala, apur bat, proiektu ezberra egiten dugunen behar, proiektuen zifrak askotan maigaineratzen dugu, baina maigaineratzen dugu zuaren modu ahoskoan, eta bagitxe behar horren beste da aurrekontua, eta igual, aurrekontua partekatzea dokumentazioak egin batera, aldugun horrean, eta proiektu baldin badugu, eta ez da problemarik.
Besteari dagokionez, egia da, orain egindan kreditu aldaketa ez da urte osorako. Orain egindan kreditu aldaketa lehenengo zati bat gure asmoa justo gainera zen hori ez egitea. Hau da, ez egitea martzuan kreditu aldaketa omnibus, hola bezala, lege dekretu horretadien omnibus holako bat. Ez eta, bueno, apurka kreditu aldaketak egiten. Esan eman datarik, baina bai komenta hori notzuen, komeni izala bizikerrek egingo dozkun trafikoan inguruko eta azterketa bat, eta hori eskuetan eukitzea komeniko dela horri ekin aurretik, Zabala plazan deia definitzen doie apur bat asuntu eta Zabala plazan bezer doien, badoko gurtartean beste aukeratxo batzuk be hor egin aldiren aldaketa batzuenak, eta bai ikusten genuen kontu hau urte amaiera aldean edo garatzen hasteko. Egia da, lurraldera eraman genke datorren lurraldean eta hasi apur bat berba egiten nola, zer, zepetan eta gauzatu nahi dugun eta plangintza aztertzen hori zalantza barik. Baina, 2025ko ekintza planean sartu dugu, bai, sartu dugu. Konsignaziorik espada egin sartuta dago ja, osake konpromiso hori gauzatuta dago nire asmoa bai izan da geurko 2025ko ekintza plana aurkeztu izatea, baina, kostetan da, bai, neronek egiten dut, txosten hau neuke indako da, eta txosten hau egiten denbora behar izaten da, eta 2025ko abe osatzen gabiz, baina helduko da eta partekatuko dugu seguki. Ez dakit beste galdera ekarpenik? Bai, hor ikusi da, bai, komenta duzu, haitzen emotera kirolde gizan partide toketan da ordaintzia, ez? Bene eta berriz esaten. Jasotea, parkatu. Hori da jasotea, sarrera, parkatu. Diru sarrera jasotea, bai, parkatu. Bai, komenta da kirolde gizana, bai. Horreko baten, esan gendune, dena horrenkigu, ez? Horrek urteko ekaini bukatzen zala, aurrek itxasela gimnastiko bai. Zozer, konpartidu zen, bai. Denbori horra doie, bai, legeak aldiberatzen da, probak izkatzea, bai. Baina, jakin gara osa bukatzen dela, ez baren kigun bapatik pun, eta zilgar prestatzen, baina baren kigun danok horrek alegaren dixen osa maitzen eta ondino, estalizita zen jaia ateratzeko zerik ez, orduen da, bai, eta dokumentua bai. Egia da, baldu ezin igabizela. Azkenengo hilabetetan, etorri jaku Eusko Jaurlaritzatik proposamen bat, orientazio zerbitzua, bizitazioa eskartu gendunean, esan gendun ez da, gure asmoa zala, orain dagozan postu ez gain jornada erditxo bat, kirol dinamizazio, kirol teknikaritza, ez da, kirol plangintza bat, udalerri maiago kirol plangintza bat egingo gana, eta orientazio zerbitzua. Barne hartzen da bena. Berriki gainera gabizakur bat lantzen eremu eta esparru ezberdinetatik orientazio zerbitzu hori Eusko Jaurlaritzako mugiment, ezagite ezagutzen duzuen mugiment zerbitzu bat dago, lako proiektu bat dago, eta horrek ze engaje eukileiken. Eta batzar horietan, hainbatetan plantatu izan dugunean, lizitazioan guk zerbitzu hori daukagula kiroldegian, behin da berz izan jaku, ez dalako meni. Eta orduan, horrek eraman gaitu, berplanteatzera atal hori lizitaziotik eta seguruenik atal hori lizitaziotik atara beharra. Orduan, hori moldatu eta nire esperantza osoa dauka gainera helduko garile. Hor arte daukagu momentuz lusapena. Batez begitaki bai, parkatu edaki bai, brinkazkak saltzen hasi hortxo bat nola baita ez, bai jakin enpresik ez da bat atemia zer, ez eta behar jako horrek izaz datorren urteko ikastarako plangintzi hasiko diez, bai guda horretik prestatzen edo bai ez, eta dago. Baina edo zelan behu da horretik, ez da behiko esan edo, teukiko da berizitazioa martzan, baina ez da behar jakingo plangintzarekin hasi aldira arazo barik euren egoera zer oso ondo dakize subrogatu egingo direla lanpostuak, orduan zentzu horretan ez dakit ze zalantzekin dabiz, ze euren egoera berdina izango da, langile izaten jarraituko dire, kasu
gehienetan subrogazioko tablan sartzen diren lanpostuak dira, eta plangintza egiten has daitezke lasai. Nervioso egon daitezkela, bai, jakina, aldaketa bat etor daitekenean, bai, urduri egon daitezke. Eurekin batzartu garen batetan, eurei esaldotzegu zer doan bizitazioan, bizitazio testu oso potentea, aurrekoan aztertu genuen, 30 foliokoa, eta ez da komeni gauza esakiniketan ez edo zelan, eskapadarik ez izateko. Hortxe dago, nire konpromisoa daukat, eta heldutzen. Oporra hartu ditut, bakarrik kolpetzeko, zer bestela ez da modurik. Hona etorritza, ez da bakerik, eta ezin atxada eskolpe. Beste bat. Bai, horre bideak, badakigu leko jabiek jasatu da dela, eta, salketa nahi da, horre, bere sasoien, eta pandemia garaizen, hitzarmen bat aurrekoekin lortu gendun, 10 urterako parke erabilgarri izateko, interesanti izango zen hori nolabait ia zati bat, nolabait hori ezelan aldan mantendu, eta urte bani notizizi, nik apo bat zaten dut, nola trasladatz diren diri, bai, egatxe lasa, alkatea. Notizi irtenean, batxuetan ez, zuk dituzen du, dituzen du, materi, esatean dira gaur artxibo bat egoela. Eta, artxibo hori buruz, bizatuko zen duela, udalandia dan bat, urtegikoa, kasu honetan, bai, ikusteko horiana, eta, betxe da. Jarri nintzen eurekin harremanetan, zabaldu zanean, gero bere alaken du ben anuntzioa, eta jarri nintzen eurekin harremanetan batetik basoa erosteko interesa genuela dirazteko, eta bestetik, galdetu nien, eta basoa genunkara asmoa erosteko. Handik itxira, eurek, saltzailein direkin harremanetan jarri ziren, euren barruko gauza danak eta ateratzen edo garbiketa egiten ari zirela eta bakarrik behar zutela baimen berezi bat udalarena garbigunera, beste kontu tekniko edo administratibo batekin lotuta zegoela. Eta oso kontuzazio horretan zala, edo aurrekoan, baina uzut horretan izan zala, esan dutzen, bertan eukiko zutela artxiboren bat, eukiko zutela edo pentsatzen nuela zeukatela zer, eta ia horrekin zer egiteko asmoa zeukaten. Beraiek esan zeratena da, artxibo horren zati bat saldu dugu, eta besteak Eusko Jaurlaritzaren eskuetan dago, beste zati bat, eta digitalizatzen ari dira. Hau da, sosteniri, ez esan, hor ezer euenik, ez guk aztertzeko moduan dengo zenik, ez guri eskaintzeko moduan neukienik. Hori izan zen, nik emon jaten informazioile. Besterik arrezkero, ulertu neban, ez zukatela ezer udalari eskaintzeko, artxibo historikorako, esplikatu notzen, gure artxibo historikoak daukan balioa, eta gure artxibo historikoarekin gainera, bereziki azkenengo agintaldi honetan egiten ari garen lana, baina eurek ezauzkenagatik bere momentuan salduta, eta bai komentauzten, zati bat, Eusko Jaurlaritzak zeukala, digitalizatzen. Eta bai hor bai komentatu nintzen, Eusko Jaurlaritzak, kasu horretan, Eusko Jaurlaritzak gure artxiboarekin harremanetan jarriko balitz hori digitalizatuta izan da, gure artxiboko plangintzan geneukola webgune bat, gure material digitalizatuarekin webgune bat egiteko asmoa, eta kaso egon zitekeela aukera gure webgunetik Jaurlaritzaren webgune eta digitalizatutako material horretara nolabiteko loturak egiteko. Baina ez, gure artxibotik hongo zirenik, ez oskoen ezer eskaini. Nik bai esan batzen, horrek materialak digitalizatuko baziren, ia Eusko Jaurlaritzarekin aukera egon zitekeen material horiek gure plataformatik material horiek eskuragarri izateko izan zitekeela aukera bat. Besterik, ez. Eta nik horregaz jarraitzutez, badakin nondik urte dabel horrek itxikora bera eta badago herrixen persona bat, jaso da bezena doaintzan, familia horren gandik, argazki batzuk ikusi dodaz, hitzarmena prest dago, eta hori momentuen berak nahi dabena da errekartasun batzordien komentako numenera, izen da bizen da dana, Ricardo Larbaiza dukez opari edo doantzan jaso ditxune argazki batzuk, emango dauz artxiborako, hitzarmena hori prest dago, esan dut, baina falta da fleko txiki bate lotzie, eta nahi dau, Ricardo nahi dago itzie,
argazkita zinemataldea gazten izango duen. Publikoan, zelan emoten daben, bere izenien, bere nortasunagideagaz, bereak direlako. Zer beste horredanok, iratzik izan da moduen, igorregaz momentu baten besti ipini harremanetan familiakoek, eta alkateagaz izen da termina horretan, nahiz eta beste batzuk beste termino batzutan esaten dabe. Bueno, ez dut bukatu lehen. Sartu zen nahi hitz egiten, iretzela zen. Ez dut bukatu nahi. Pasan duzu, egia ez danzo zer? Ez, nik ez dakit. Nik bakarrik tasbaletan dut, eta nik jaurekin hitz egin dut. Gorkoen, da bakarrik jaurek konversazio honetan, prozesu guztia zen izan da batxu bat, hitz egiten du bai. Eta, bai, interesauta bai, iaz ezokin barruan, ez? Ze bizita bat, alkate nintzenean, bizita bat egin bai, bai daleko beste teknikari batzukin. Eta, bai, zezeukien, ordu gobetu nahi izan behar ba, eta guzti hori. Eta, ni noi, ni bakarrik, bertzinio izan dut oso diferentia da. Oso diferentia da, ez dakit igual txartu lertu bat izan da, igual konpaturik, ez dut konpaturik. Badakit hori, konsulta ibela botatzeko gauzak eta guzti hori azeran eta hori, eta karrekin kontaktuen egintzeko zela, eta hori dena. Ricardo Nagezena bestakit, Franik izan da kontu hori, Ricardo Zogien izan duen berra, aurreko bilaren komento zen duen Fran. Eta guzti hori, baina, eurek etxe egon di, zeren hori argi eta garbi zaztean, izan dugu zala ondaletik aproposa zan pertsonia eta aproposa pertsonik badukigu, beretik usteko daukie, amazik garren menderarte dana digitalizaute, ez da digitalizaute, dana digitalizaute, eta bazen egon dizela, eta ez da bena erantzun jaso, eta horrela etxik, hasi dizela nola betu hori mogitzen, eta dago zelako beste konversazio batzuetan, ez. Ez dakiz kontu bainoek. Nirekin ez horretan... Nina zuri, nina hor, nik iziote zan, bai, iratxe, benetan. Ordu noraitz izateo txartu lertu bat hon bada, igul, hau, nolabait, lasai, hitz egin lehike, edo que sea. Zeren, ez dakiz puntu bainoek interesgarri edo, ez bada ikusten, nik ez dakit, nago horatzen, seguru interesgarri bai, baina ez dakit zer dauen benetan. Egamazei garen momeneko dokumentu, kemenguk izango diez, ja dana digitalizaute dago, uste okera hon bat galtzen gabizela, agian. Beti bedinot, nire ez jakintasun horretatik, baina beti gani jakin dugunik horra duen baloreko osasko egon dizela. Ez dakit posiblean, zerbait apur bat egatu die estatorri nion udaletik hau baloreta, gurrez gogozan, eta sensazio hori, igual ez da komeni gelditzio horan. Egure egun bida, gehi bat edo apur bat lasai berbaitia, eta apur bat agitzea puntu hau. Nola baitenik, guraldetik, biratzen azten. Behar bada txartu ulertu da, nik ulertu notzelako horregia digitalizatzen dago, horrek ez dago zirezu, eta jaurlaritza gainera zuzten, jaurlaritzaren eskutan zeudela horrek dokumentu. Orduan listo, esan hola bada, listo, lipai, komentan notzen, jaurlaritzak horrek digitalizatu ezkero, eta horrek nonbaitzen plataformaren baten ezkeiko balituzte, egon zitekela, aukeraren bat gure plataformatik nola baiteko lotura bat egiteko, eta aukera hori zegoela inongo momentutan, notzen esan inorkongo zanik, zeznekien eurengatik, desde logo jasone bana zan, ahaztu, zeia eginda dago. Baina holan bada, zuk esaten dozun moduen bada, evidentemente, bihar goizeko bederatzirek eta laurdenetan ez izan zalantzarik deituko zetela eta argituko dugula. Ze zalantza barik baliteke, baliarik ez izatea, horre ezakit hori baloratzeko badokagu pertsona bat, aditua, bera baloratuko da, baina hor balioko edo zer balego, evidentemente, eta neure ekimenez galdetu notzelako, esan nahi dut, geuia interesa erakutze dutzen, neure ekimenez eureken aipatu eskuelako ester artxiboaren inguruan, eta neuk aipatu notzen, artxiboaren inguruan interesa aukirenkela, osak, txartu lertu bat egon bada, bizer bertan
argituko Ez dugu. dik honik txarko ulertun bat zure bertzin horiek eta beren hain diferenti izan da. Zer bata zain eta zuk izan da, ez, ni nagoen zain, oza, justoa, bisok zain, ez, nola bertzatzeko. Hor kasu nik interpretatzen dut ez dala egon gugerrik ez da bai jaso eskorik, evidentemente, egon dela, txartu ulertu bat, igual ure pentsau da belako, batorriko dira galdetzen, hori amaitutakoan. Egia da, berak esostela digitalizatzeko lanetan bizela, baina nik ulertu notzen, Eusko Jaurlaritzan eskuetan, eta horrez genukola gokia zer eginik edo esan edot eskura garri ez genukola holan ulertu notzen, baina, bueno, bihar bertan... Momentutan, bai da biz Eusko Jaurlaritzakin, baina zain egon dira, eta horra etxeko dira Eusko Jaurlaritzara. Osea, hori da nire tres lados. Horra etxekin ere bana zain egon barik, zeukaten dei bat, nire telefona zeukaten dei bat egitea, zain gago, zer da, ez atzu interesatzen, beraz, esto nahi, ez nik ez dut bibakarriko nik nahi hitz egiten. Buskatzen dagoena aproba da, hau igual pegantu da, ez dakit, itxudan ez, baliteke, baina, bentzet, kortesiazko dei bat, eskartzen dugu zuko egitea. Ez dakit, beste gairik, listo. Bai, amaitutzat egongo dugu, gero plenoa, bai, deskanso merezita,